Arratsaldeon eta ongi etorri. Gaurkoan Lumafest jaialdiaren 5. edizioari ekin diogu. Gaurkoa dugu lehenengo eguna, bihar eta etzi ere egitarau zabala daukagu. Jaialdiaren sorreratik badakizue mikrokontakizun lehiaketa bat antolatu izan dugula urtero, eta gazteengan sormen literarioa sustatzea helburu duen lehiaketa bada. Larun batean banatuko ditugu gaztelaniazko mikrokontakizun onenen sariak, eta gaurkoan euskerazko mikrokontakizunen sari banaketari ekingo diogu. Garazi Albizuak irabazle suertatu diren testuak irakurriko ditu jarraian. Bai, 14-17 adin tartean. Elur maluta naiz, argi eta mardula. Urrundu zaitez etorkizuna, mendi hau lurmenduko den eguna. Handien ondorioz eguzkizpiek gogorrago jotzen dute, eta beldur naiz desagertzeaz, nire ingurukoen berdina gertatzeaz, zaindu desatela lurra. Eta 18 eta 21 adin tartean, etorkina zen, baina etorkizuna zeraman bihotzean taupaka. Gazte egin zuen iez aberritik, bidaian basamortuko kalimak azala atzimurtu zion, itsasoak ahotsa gazitu, iristean etorkizuna ezagutu zuen, baino ez zen hain bihotzonekoa izan. Luxua baita ere zure ahotsean testu hauek entzutea. Euskeraz jaso diren mikrokontakizunen kopurua aurten orotara 86 mikrokontakizun jaso ditugu euskeraz, eta irabazle atera diren mikrokontakizunak hautatzearen arrazoiak honakoak dira. Lehenengo kasuan, epaimaiaren esanetan, identitatearen eta erantzukizunaren arteko hausnarketa interesgarria plazaratzen duelako, 2026ko mikrokontakizun lehiaketako irabazlea, 14-17 urte adintartean, esan dezagun, Helene Odriozola izan da. Eta bigarrena, badakizue 2 kategoria bereizten ditugula, epaimaiaren aburuz, hasierako bihotzean duen etorkizuna eta amaierako bihotzonak oso ondo kokatzen duelako etorkizunaren esanahia, arrazoi horregatik sariduna, 2026ko mikrokontakizun lehiaketako irabazlea, 18 eta 21 urteko adintartean, Martin Maiz izan da. Jarraian, saridunak, igotzen bali matzaten. Eta noski, eskertza hitzen bat edo poema bat edo nahi dezuena bururatzen baldin bazaizue, gustora jasoko ditugu, bai hemen publikoan gerturatu zaretenok eta baita etxetik ikusten gaituztenok ere. Hemen bakarren batek zehoze prestatu duela, beraz mikroa ematera noa zuzenean. Atxalde ondanoi, Helene naiz, eskerrik asko aldez aurretik, eta, mikroipuin hau idaztie eskauzigun gure euskerako irakaslea laitzek, eta, guk poza hondiz idatzi genuen, eta betidanik ardurau izena izola klima aldaketien da olako tema hauen inguruen daola, eta Lumafest lehiaketie oso aukera aproposa iruditu zait olako mikroipuin bat ez dakit idazteko edo zuei entzunarazteko. Eta hoxe, eskerrik asko. Nik ere aprobetxatuko dut eskerrak emateko Lumafesteri. Azkenean, zuri pasa zaizun bezala, nik uste ez daukagula ohiturarik guretzat idazten duguna kanpora eramateko, eta hemen aitzaki polita da gure mezuak eta gure tekstua, poemak edo mikrokontakizunak kasu honetan pixkat plazaratzeko eta ikusteko nola jendeak irakurri dezakeen eta pixka lotxa horiek eta kentzeko. Aukera polita da hasteko mundu honetan pixka sartzen, eskertu nahi dizuet horregatik. Eskerrik asko.
Panoa. Hartuko dugu aholki hori.